EH Bilduren zuzendaritzak ordezkaritza zabal bat izan da pobreziari eta langabeziari aurre egiteko koalizioak landu dituen 150 proposamenen aurkezpenean. Urkulloren gobernuaren ereduak porrot egin duela diote eta bere politiketan 180 graduko aldaketa exigitu diote. Urkullu jaunaren eredu honek porrot egin du. Hein handi batean, banketxeen eta enpresa handien interesak beste guztiaren gainetik jartzen dituelako. Bruselatik eta Madrildik esartzen dituzten murrizketetatik urrun, krisi egoerari buelta emateko burujabetza ezinbestekoa dela dio EH Bildu. Burujabetza behar dugula eta ematen ez digutenez, alde bakarreko erabakiak hartzen hasi beharko dugula. Bestela, Troikak eta Rajoyren gobernuak erabakitako politikak aplikatzen dira. Bere proposamenak gainerako alderdiekin eztabaidatzeko presta saldu da.